Andrea Vitoria, egunon. Egunon. Hola, Andrea. Kaixo, Andrea. Ongi etorri zure herrira. Bai, eskerrik asko. Zer moduz hasi duzu ostegun izena, ondo? Ba, ondo, atzo txupino atzo da amabitan izan zen, eta top egia esan. Ez dakizu ibilizinan hortik? Ez, nila mutil responsablea naiz. Bueno, Amabietarako ja oera bidean zekao, egia da berez txupinazo, esango dugu normala botatzen dela. Gaur, eguerdiko amabietan, baina bar gaueko amabietan alternatiboa edo deitzen dioten beste txupinazo bat botatzen da, ateratzen da txaranga bat kalera, ateratzen beste Andrea ere. Kriston giroa, bai, txupinazo gaina. Bat baino gehiotan bota zuten eta gauza berrikin zituzten, así que hurrengo urteako jende animazio lima gehiago, hobeto. Nik fede ematen dut, laneko gauzak serio hartzen ditu dalako atzo lokalizazioak eta ikustera etorri nintzen. Egia da. Eta, de paso me echen par zuritos. Baita ere, egia da, ikusi nuela, benetan, jendea, prestatzen ari zela, festarako. Ja motivatuta. Ez zuk orduan, Andrea, ja hasi duzu inauteria, pixka bat? Bai, claro. Gaur ez dakit txupinazoa jute aukaten, beraz atzo aprobetxatu nun eta topei nun jazta. Ze zuretzako zer dira festa hauek, Tolosarra izan da, Andrea? Ba, azkenen piloa sentimendu da, osea, nerviosa jartezea txupinazoa baino nago, eta da, en plan, kriston giroa, gaina aste oso bat da, eta, bueno, osea, egunero zeo desberdina eta tope. Sentimendu asko. Andrea nere lagune dala, elkarrekin ikasi genula unibertsitate. Bai. Eta oso arro naula zatik, datorren asten okerrez banaiz, kontzertu emango ez zure herri. Urduri ongo zea, ez da? Bai, eta hotxaten azaindu behar, orduan festa gutxi, astelen arte. Ze astelenean ze asmo daukazue, oian bega hemen hariko da, gazteako seta montatuko dugu, eta zuk ere bertan zuzeneko emanaldi aktuazioa egingo duzu. Ze intentzio daukazu, Andrea? Ba, kriston kontzertu emango, dantzarekin, DJ-akin, showa egongoa, beraz, animatu, etorri, eta gero, oian bega, gazteako DJ-a, beakin kontaktuan jarrita, kristona montatuko dugu. Egia da, azken asteotan prensan eta askotan ikusi zaitugula, askotan irakurri zaitugula, asko agertu zarela, kantu berriak eta egiten jarraitzen duzulako, irakurri dugu zure orain arteko lanik personalena ari dela izaten oraingo hau, eta gainera, hor badauzkazu bizipen gogor batzuk, eta pixkat ez dakit inspiratu edo zaituzenak, baina nola baite gaur egungo AB Music edo Andrea Vitoria egin dutenak, ez da? Bai, hori da. Egia esan prentsak pilo bat lagundu dit zabaltzen, eta bai justizia soziala egiten, orduan oso eskertuta nago, eta oso pozik jendea laguntzeko eta motivatuta musika egiten jarraitzeko. Medusa, zergatik Medusa? Azkenean, ez dakit jakingo zuen Medusan historia, baina... Ezin zaiola begiratu, bestela arriskoa bilakatzen zara, ez? Mundu guztiak pentsatu monstro bat dala, baina monstro bihurtu zuten. Medusa izan zen emakume bat bortxatua, eta bortxatua izan da gero monstro bihurtu, eta inork ez daki historioi eta hori kontatu nahi non. Gutxi gora era hori dalako zuri pasa zaizuna, ez da? Bai, hori da. Erasotua izan zinen? Bai, hori da. Eta gainez, lagunek eta ezin zure alde jarri edo. Gizarteak esango dugu ez, gauza batzuk ez dituela orainik ere begionez ikusten, eta bigarren epaiketa bat gertatzen dela hor, ez da? Hori da. Guain hobeto zare, Andrea. Bai, guain indar berrituta, tope, eta gogo askokin. Zeka, zu zertzara? Abeslaria, musikaria, dantzaria, barietes, performantzerra. Bai, pixka de todo. Bideoklipak iteitu. Artista. Eta zure arrastoa segi nahi duenak edo ez dakit ze bide gomendatuko genioke, non zaude, ze plataformetan argitaratzen duzu? Plataforma digital guztietan, batez ere Spotify, YouTube, borgo gurre mateiot, eta jertxeak ateako ditut baita. Mertxan ere badaukagu. Claro. Jertxeateako, eta enbede diskoa, pixkat, berrikuntza eginez, QR bat jarriko jot, eta jertxe bat izangoa diskoa. Osea, diskoa entzun nahi duenak erostekotan jertxe bat erosi beharko du, eta gero bertan QR baten bidez entzun ahal izango dira zure kantuak eta. Hori da. Dakigunez, saretan eta ikusten dugunagatik, zuk egiten duzun guztia lagun artean eta egiten duzu, ez da? Alegia, inguruan dauzkazun ekoizleak eta musikagileak eta pixkate zure orbitakoak kuadrilakoak bezala dituzu, ez da? Bai, azkenen konfiantza daukazun jendeakin elkartu bazu eta, aprobetxatuz laguntza pilo bat eta maitasun pilo bat emateizu orduan, bai. Kabrona, zure abesti baten bideoklipen agertzen ez da, ez zenian baitenik eskatu. Baina sorpresa bezala. Sorpresa, 3 minutu iraute ditu kantak eta aber nun ikusiko nire burue. Eski oso ondo ateatzen zea gainea. Baina ez dakit eta horreko batzukin juerga. Andrea Aramburu, ez dakit konturatu zaren abesti justu hau da gainera. Abesti honek izena du egiazko maitale eta Andreak aitortza egiten die bere benetazko maitaleak direla lagunak inguratzen duten jendeak. Azutzako Andrea. Universiako kolegak eta hori guztiak. Oso ondo. Gu gaur etorri gara Tolosa erdigunera
Tolosako plaza txiki hontan jarri gara. Hemen daukagu plaza, mikrofonoak eta ere ekarri ditugu, musika ere badaukagu. Horrela zerbait guk dastatu edo probatu alizateko zuzenean egingo zen guke, Andrea? Venga, animatuko naiz. Bai? Ahotsa gordetzea pentsatzen du, baina animatuko naiz. Abesti txiki bat. Bai, baina jake animatzen naizen, dantza baita itea gustatuko zaiten. Mesedez, claro. Hau guztia zuzenean ari gara ematen ikusteko ere, YouTubeen streaming bitartez. Orduan jendeak badaki, pasa YouTubera ere, hau guztia entzun eta ikusi ere egiten da. Orain Andrea entzun egingo dugu, baina ikusi ere bai, dantzan. Tope biliko naiz. Daukagun pistatxo hau ja zurea da, Andrea. Eskerrik asko. Hartu zure tokia, mikrofonoa ere hor daukazu. Zuzenean, oraintxe 20 minutu besterik falta ez daizkigunean goizeko 11ak izateko. Tolosatik, ostegun gizena da, segun seinalatua, Evi Music. Disfrutatzeko gogo askokin, ez dakizu ez pasatzen zaiten azken alin. Ausardi hartuz nijo hainbeste mobidakin, energia aldatu, esperientziaz gozatu, hautxigo pentsatu. Horrek egiten hau niri indartxu beldurrak enduta argitu zuren nahi guzti hoiek. Bizitza bat dela ez aldi gutea aldir esaten. Kendu beldurrak, torri honeak, kendu beldurrak eta torri honeak, kendu beldurrak, torri honeak, gozatuko den guztiok batera. Como te castigo con este látigo, bailando reto. Baila, baila, baila con este saoco que yo a ti te traigo. Y si no tienes miedo, demuéstrame algo. Baila, baila, baila con este saoco que yo a ti te traigo. Y si no tienes miedo, demuéstrame algo. Egingo ditu mila gauza naiz edo zertako kapazan. Nire burua ez dituz lortuz edo zer gauza. Kontakeria txikituz izango naiz ausarta. Nire indara kenduta argitu zuren nahi guzti hoiek. Bizitza bat dela ez aldi bote bat aldir esaten. Kendu beldurrak, torri honeak, kendu beldurrak eta torri honeak, kendu beldurrak, torri honeak, gozatuko deu guztiok batera. Badakizu zer gertatzen den, lotxa guztia zu galtzezunen, bizitzaz disfrutatzen azkenen, zu naizuna edo noniten. Todo lo que yo puedo, quitarme el límite hasta obtenerlo. Toda la cosa que yo quiero, pensarla primero y hacerla sin miedo. ¡Dale, venga! Como Triple H, combinando este sonido, escucha lo que digo. Yo soy de mi cabrón, combina conmigo, siempre subo, nunca bajo. En esto de la música no tengo miedo, papi, yo me fajo. Aquí no pegamos y te vas por donde viniste y con quién te trajo. El bizcocho está mirando y yo quiero mi tajo. Gutxigo pentsatu eta gehiago egin, gutxigo pentsatu eta gehiago egin, gutxigo pentsatu eta gehiago egin. Hori bai, errespetu guztiakin. Beldurrak enduta argitu zuren nahi guzti hoiek. Bizitza bat dela ez aldi bote bat aldir esaten. Kendu beldurrak, torri honeak, kendu beldurrak eta torri honeak, kendu beldurrak, torri honeak, gozatuko deu guztiok batera. Yeeey! Eskerrik asko kreatik gaztea! Andrea Vitoria. Eskerrik asko eta inauteri bikainak pasa, Andrea. Berdin. Eta badakizue, astelenean ere, zuzenean gazteako gunean oian begarekin. Oidan. Zure musika